Ekuazio sistemak. Bi ezezagun dauzkagunean aurreko bideoan bezala, era honetara azaltzen dira ekuazioak. Hau da, x eta y azaltzen da, eta hori izango litzateke bi ezezagunetako ekuazio bat. Baina bi ekuazio dauzkagunean bi ezezagunekin eta giltza batekin adierazten dugunean, horreri ekuazio sistema deitzen diogu. Ekuazioak, aurreko bideoan ikusi dugun bezala, grafikoki adierazi daitezke, edo irudikatu ditzazkegu. Orduan, adibidez, hemengo ekuazio hau, 2x gen 3y berdin 3, aurreko bideoan bezala, puntu desberdinak kalkulatzen baditugu, hau da, x desberdinentzako y balioak kalkulatzen baditugu, puntu horiek grafikoki adierazi daitezke eta aterako litzaiguke horrelako zuzen bat. Berdina egiten badugu 5x gehi 3y berdin 18 ekuazioarekin, hemengo zuzen hau aterako litzaiguke. Orduan, esaten da, zuzen honetako punto guztiak ekuazio honen soluzioak direla. Hau da, zuzen honetako edozein puntu hartzen badugu, bere x balioa eta bere y balioa eta hemen ordezkatzen badugu, berdintza bete egiten da. Beraz, zuzen honetako puntu guztiak, zuzen edo ekuazio honetako soluzioak dira. Berdina gertatzen da beste ekuazio edo zuzen honekin. Zuzen honetako punto guztiak, hau da xen eta y-ren balio bakoitza hartzen baldin badugu, eta hemengo ekuazio honetan ordezkatzen badugu, berdintza bete egiten da. Beraz, zuzen honetako punto guztiak ekuazio honetako soluzioak dira. Baino, bi zuzen hauek, hemen ikusi dezakegun bezala, puntu batetan gurutzatu egiten dira. Hemengo puntu honetan, x berdin 3, y berdin bat puntu honetan. Kasu honetan, puntu hau bi zuzenen soluzioa denez, esaten da ekuazio sistema honen soluzioa dela. Hau da, bi zuzenek daukaten soluzio komuna, horreri esate zaio ekuazio sistemaren soluzioa. Eta goazen baieztatzea. Esan deten bezala, gurutzatzen den puntua ekuazio sistemaren soluzioa da. Esan dugu, x berdin 3, y berdin bat puntua. Orduan baieztatu dezakegu, benetan puntu hori bi ekuazioen soluzioa dela. Nola baieztatuko dugu? Bueno, beti egiten dugun bezala ekuazioekin. Hau da, hartzen badugu lehenengo ekuazioa, eta ekuazio horretan ez ezaguren ordez jartzen baldin badugu gure ekuazio sistemaren soluzioa, hau da, x 3, y berdin bat, ordezkatuko dugu x eta y-ren ordez balio horiek, hau da, x-en ordez 3 eta y-ren ordez baz, eta eragiketak egiten ikusiko dugu 3 berdin 3 ateratzen zaigula. Beraz, bi balio hauek dira lehenengo ekuazio honen soluzioa. Baieztapena betetzen delako. Eta bigarren ekuazioarekin berdina egingo dugu. 5x gehi 3y berdin 18 honetan, x-en ordez 3 jarrita eta y-ren ordez bat jarrita, hau ordezkatuta eragiketak egiten baditugu, 18 berdin 18 ateratzen zaigu. Beraz horrek esan nahi du, puntu hau, x berdin 3, y berdin bat puntua, ekuazio honen soluzioa dela. Beraz, bi ekuazioetan berdintza betetzen danez edo bi ekuazioen soluzioa danez, esaten da puntu hau ekuazio sistema horren soluzioa dela.